Kaixo egunon. Bueno, lo primero es que Kaixo. Egunon. Eskerrik asko. Hemen egoteko aukera emateagatik, es un placer compartir con todos y con todas. Plazera da guztiokin itxauek partekatzea, batez ere goiz honen ostean oso inspiragarria izan da. Garrantzitsuena hildo horretatik jarraitza da, energia horrekin, ilusio horrekin, eta horrela denon artean, esan dugun legez, batasun bat lortu ahal izango da teknologiaren eta gizadiaren artean. Bueno, bazegoen komentatu dugun parte bat, komentatu nahi nizuena, General Director, zuzendari orokorra, itzulpen hori, nabardura bat hor. Espero dut, gero eta emakume zuzendari gehiago egotea mundu teknologiko honetan, mundu hori aldatzen ari gara, eta hor aurrera pausoak ematen ari gara zentzu horretan, eta espero dugu ala izaten jarraitzea. Errepaso txiki bat egingo dugu, eta nirekin bidaiatzera gonbidatzen zaituzte, eta inteligentzia artifizialaren mundu honetan. Zeiatuko nahi zerbait erraza azaltzen, zergatik, garrantzitsuena delako erronka hauek geureak egitea. Garrantzitsuena da, agian, azken boladan, azken hilabeteetan, gero eta berri gehiago ditugu, adimen artifizialari buruz, edabideetatik eltzen zaizkigu, eta badirudi, teknologia badirudi dagoela alde batetik, eta beste aldetik pertsona gaudela. Eta badirudi, oraingo puntu honetan, ez dugula ezagutza nahikorik teknologiarekin aurrera jarraitzeko, eta niretzat garrantzitsuena, eta hau behar dut denok ondo ulertzea, itzaldi honen ostean, zera da? Kontzeptu honi buelta bat ematea, gogo eta bat egite, eta pentsatzea denon artean aktiboak izan behar garela eraldakuntza honetan. Zergatik, ikusiko dugulako, alor teknologiko hau teknologia sorta bat da, oso eraldatzailea, oso disruptiboa, izan ere gure gizarte aldatzen ari da, eta horri buruz ere hausnartuko dugu zein oinetan konturatzen ari garen, horretaz, jakinda, hilabete asko dara magula teknologia honekin lan egiten. Erronka zera izango da, hau gure eskura dagoela jakitea. Eta, bakoitzak barnean daukagun ezagutza hori atera behar dugula. Gizaki garen aldetik, soft skillsen aldetik, alde batetik, baina bestalde baita profesional gisa, bakoitza bere arlo profesionalean. Hori izango da ardatz nagusia. Eta horra bideratuko gara teknologiaren bidez, baina ez alderantziz. Hasi aurretik garrantzitsua da azpimarratzea denok hor egon behar dugula. Esan bezala, Laura Marron naiz, eta gure ezagutza partekatzera etorri naiz, gure inteligentzia zentrotik. Gure zentroa Eusko Jaurlaritzak bultzatua izan zen, baina alor publiko-pribatuan lan egiten dugu. Gero ikusiko dugu pizkat gehiago, input hori daukagu, ezagutza hori daukagu, agente ezberdinak daude Euskadiko ekosisteman, eta horrek ikustarazten digu, ze erronka dauzkagun, eta ze erantzun eman behar ditugun. Izan ere, elkarren artean ulertu behar izango gara, etxoilik teknologia eta pertsonen aldetik. Orain arte, hizkuntza ezberdinak hitz egin ditugu, eta elkarrekin hitz egin beharko dugu. Eta nik nahi dut erronka hori gutariko bakoitzera hurbiltzea. Ez da batak teknologiari buruz dakiela eta horrek erantzun behar izango dituela galdera guztiak, baizik eta denon artean, zuek entzuten erizaten guztiok, honi aurrera egin behar izango diegula elkarrekin. Lehenik eta gain, pizka bat kokatzeko, zer da adimen artifiziala? Definizio teknologikoki edo teknikoki asko sobeak daude. Nik bat emango dizuet, inspiragarria dena. Izan ere, inspiratzea da gaurko helburua, etorkizuna bildu behar dugu elkarrekin, denon artean. Beraz, adimen artifiziala, makinek gizaki batek gauzak egin esan balitu bezalako adimena izataraztea da. Eta badakizuen nork esan zuen hori, Marvin Minsky. Bera bat zegoen talde batean, eta talde horretan adimen artifizialaren terminoa errotu egin zen. Hau ez da zerbait gerria, ez da orain ChatGPT agertu delako sortu den zerbait.
Hori da, ChatGPT da erraminta bat, hainbesteren artean. Honek badarama prozesu bat, bideo oso bat, urte askotan zehar, eta aipatu behar da Euskadin, eta ja jarriko naiz hemengo testu inguruan, baditugu profesional asko, ba, honetan lan egiten, ikertzen, garatzen, implementatzen, teknologia hauek, duela urte askotik ja da. Eta hau maila profesionalean, baina maila pertsonalean, badara matzagu hainbat eta hainbat urte nolabait fusionatuta edo elkarrekin, bateratuta teknologia berriekin. Telefono mugikorrak eredurik arrienak dira, baita gure autoak, metroaren teknologiak, gure autoetan ba, jakiteko zelan aparkatzen ari garen, edo GPS inteligenteekin, lanera joateko bidea argitzen digutenak, hau da, hainbat iradokizun daude, ba, zentzu honetan. Noski, badago aipatuko dugun eta lan egingo dugun parte bat baita. Teknologia hauek ekoiztu egin ditugu, batzuetan jakin gabe, eta batzuetan ba, irizpiderik gabe, eta irizpideri oso garrantzitsua da. Lehen ere oso garrantzitsua zen, eta ez genekien, eta gero eta garrantzitsuagoa da, giza kriterio hori. Erraminta hauek erabilial izango ditut, erabiliko ditut, baina garrantzitsuena da jakitea erabiltzen ari naizela teknologia hauek, zein implikazio izango dituzten eta ze rol hartuko dudan nik hoiek erabiltzen ditudan bakoitzean. Eta hori da, ba, adimen artifizialak egiten duen partea, urte asko darama gurekin, baina orain da kontzientzia hartzen dugun momentua. Eta horrek dakarren ondorioa ez hausnartzen dugun unea. Beraz, horretan jardungo gara, eta ikusiko duzue nola denon artean gauza asko egin ditzakegun elkarrekin. Lehenik eta behin, ba, lor honetan azpimarratu nahiko nuke, jakin behar dugula, ba, berdintzaitze erraminta teknologiko edo zein adimen artifizial, jakin behar dugula, ba, iradokizun sistema bat dela, entrenatutako sistema bat da, datu batzuekin, baina akatsak daude, zehaztasun batzuk ditu eta ezagutu behar ditugu, eta hor sartzen gara gizakiak. Ez dugu delegatu behar, zentzu honetan. Horrela, era jasangarrian eta seguruan erabiliar izango ditugu adimen artifizialak. Beraz, funtsezkoena zera izango da, galdera bat. Makinek espazioak enduko digute, ez, galdera izango da, pausu bat eman dugu aurrera pertsonok, pertsona garen inean izan behar dugun guztia izateko. Nik erraminta hauek erabiltzen dituenean kriterio bat izan behar dut, formakuntza bat izan behar dut, izan ere hemen gaude gaur horretarako. Eta kontziente izan behar naiz, eta jakin behar dut zer dakidan eta zer ez dakidan. Eta ez dakidan hori, behintzat, ba, gehiago jakin behar badut, ba, informatu eta bestela kontu zibili. Hori da, ba, ikusten ari garena. Maila sozialean, baita belaunaldi berrietan, eta ez hainbeste adin kontuan. Kontua da zenbat delegatzen dudan, nire gizadiari zenbat uzten diet makinei. Hori da, ekuazioan egon behar ez lukeen partea. Hori da egin behar ez duguna, eta hori da gure esku dagoen partea. Eta oso, ez da oso teknologikoa, orain sartuko naz gehiago teknologiarekin. Zer da adimen artifiziala? Maila altuan ulertuko dugu, kutxa bat bezala da, algoritmo batzuk ditu, ba, datuekin jolasten duela esan daiteke, eta horretarako datu batzuekin elikatu behar da, eta hortik ba, irtera batzuk egongo dira. Irtera horiek ba, iradokizun bat izan daiteke, eduki belaunaldi bat izan daiteke, bia generatiboan adibidez, edo erabaki hartze bat izan daiteke, autonomia mailaren arabera, guk ematen diogu adimen artifizialari erabakitzeko edo autonomia maila hori. Baina hemen bi ñabardura egin nahi ditut, datuei buruz hitz egin dugu. Hemen Andrew Ng, bera da adimen artifizialan aditua eta kurtso txikiak egiten ditu guztiontzat, baita ere baditu espezializatuak, baina publiko orokorrentzat ere kurtsoak egiten ditu, eta berak ba, konparatzen du adimen artifiziala zuziri batekin. Espaziora joateko zuziri batek erregaia behar du. Beraz, ba, teknologia ona behar ez badaukat zuzirian, kasu honetan zuziria algoritmoak izango lirateke, eta aldi berean behar dudan erregai hori, hau da, datu horiek behar ez baditut sistema horrek orbitatzeko, guzti honek ez du funtzionatzeko, eta hor sartuko naz datuekin. Kontziente izan behar dugu, ba, zein momentutan gauden, datuei
hitz egiten dugunean, datuen ekonomian gaude, eta hitz hauek badirudi urruntzen gaituztela egin aldugunarekiko, baina hori ez da horrela. Denok sortzen ditugu datuak, denok ekoizten ditugu datuak. Eta parte honetan garrantzia eman behar diegu datu horiei, bai maila pertsonalean eta bai enpresa mailan. Oso ituta gaude produktua saltzen, modelo negozioi buruz hitz egiten, nik egiten dut kutxa hau, ematen dizut, gero makina hau egiten dut, ematen dizut, eta gero eta gehiago aldatuko gara zerbitzuetara, zerbitzuetan oinarritutako ereduetara. Beraz, egin behar dugun lehenengo gauza zera da, ditugun datuak baloratzea eta sortzen ditugun datuak baloratzea, eta hausnarketa bat egin behar da, eta horre itzuliko naz giza partera, ezberdin pentsatu behar dugu. Eta ikusten duzu, honetarako, oraindik ez dudala zer jakin behar, algoritmoi buruz edo inteligentzia artifizialari buruz, jakin behar dut zer egiten dudan. Zentro batean banago, jakin behar dut, nire ikaslek zer behar dituzten, nola kudeatzen den zentrori, enpresa batean banago, jakin behar dut nire besoek zer behar dituzten, zer arazo dauzen, nola konpondu alditudan, eta merkatu ezagutza horrekin eta behar horiek ezagututa, hortik aurrera ezarriko dugu faktore teknologikoa, hori da garrantzitsuena. Eta hori da adimen artifizialari buruz hitz egin nahi nuen gauzerik teknikoena. Orain zer egingo dugu, aldaketaren parte izatera pasatuko gara. Hori da egin behar duguna, guk tariko bakoitzak egin behar duguna, pauso horiek emateko. Baiketik ematen dugun mezua, enpresa arlora dago zuzenduta gehiago. Zaietuko naz publiko orokorraren txat zuzentzen edo itzultzen, enpresak pertsonak gara. Kontua ez da enpresa batek aldaketa bat egiten duela, baizik eta enpresa horretan dauden pertsonek aldaketa hori eragitea erabakitzen dutela. Beraz, gure ekosistema ez da bakarrik aldatuko. Ekosistema horretan gauden guztiok aldatuko gara. Guk mezu bat eman nahi dugu, mezu hurbila, eta horrela guztiok aktibatu ahal izango dugu mezu hori. Eta ezin dugu aurrera egin, teknologia eta negozio haren arteko harreman hori aipatu gabe. Zer esan nahi du honek? Badago nabardura ezberdin bat, lantzen denarekiko normalean. Hemen nabardura bat eman nahi diogu. Arlo ezberdineko pertsonek elkarrekin ulertu behar dira. Zer esan nahi du honek? Datuen zientzialariak, gero ikusiko dugu pizka bat, jakitea zer den ikusiko dugu, hori nebulosa bat da, eta hausnartu behar dugu horri buruz. Baina tira, inteligentzia artifizialari buruz dakiten pertsonek elkarrizketak hasten dituzte, eta hor, itxoso teknikoak egon daitezke. Denok gustuko dugu hori, asko dakigunean gai bati buruz, gero eta itz teknikoagoak erabiltzen ditugu. Hori egin dezakete, baina negozio munduan ere gauza bera gerta daiteke, balbulak aipatu daitezke, balbula konkretoi buruz, euren sektorean konkretatutako itzei buruz, itz konkretu iguruz, baina behar bat egongo da. Eta beharra da, aldeetariko bakoitzak esfortzu bat egiteko. Horrela, nik inteligentzia artifizialari buruz hitz egiten dudanean, eta elkarlaneko proiekturen batean gaudenean, ni saiatuko naz, zu nola hitz egiten duzun ulertzen eta alderantziz. Zergatik, ze bestela, ezartzen dituzun adierazleak ez dituzulako ulertzeko, eta irudituko zaizu proiektua gaizki dagoelako. Eta negozioaren partetik gauza bera. Kontua, ez da talde teknologiko batek, ornitzaile batek, behar horiek ulertzea, eta bestela, proiektuak ez du funtzionatuko. Beraz, elkarbizitze hori oso beharrezkoa izango da. Elkarrekin bizi beharko gara, elkar ulertzeko, eta hor, hemen ez da gertzen parte legala eta araudiarena, baina pieza hori ere ekuazion sartu behar dugu. Nola hitz egin behar dugu talde legalekin, gure taldeetariko, bakoitzean, etikoak izateko diseinuaren arloan, gure esparru teknologikoetan. Beste puntu bat ere kontuan hartu behar dugu. Eta zera da, arlo hauetan sortzen diren arazoak kudeatzea. Profesional ezberdinak daudelako sektoreetan eta bakoitzak bere arazoak dituztelako. Eta behin elkar ulertzen dugunean eta atxera egingo dut berriz, lehen aipatu dugu, zer egin dezakete teknologia talde hauek. Beste nabardura bat egingo dut, ez oso teknikoa, baina balio digu pizka bat ulertzeko adimen artifiziala teknologia talde bat dela, eta horren artean daudela machine learning, datuak prozesatzeko, baina baita lenguaia prozesatzea, hitz egiten duen edo
solasaldietan aritzen den datuaren, datuen partea, testu formatuan, horrez gain ere badago ikusmen aumentatuaren kontua, kontu inbertsioetan asko erabiltzen dena, hezkuntzan, baina zehazki, ba, teknologien nahasketa horrek eragiten du potentziala zabalagoa izatea eta nitzagoa izatea aplikazio ezberdinekin. Orduan, guk ekosistema honen barruan lehenik eta behin kokatu egin dugu bere lekuan. Ikusi ditugu jada erabiltzen ziren adibide batzuk eta ikusten dugu hemen oso interesgarriak direla, ba, inspiraziotzat har ditzaketelako beste parteek eta ekosistema osoak bakoitzak bere arloan inspiragarritzat dituelako. Ni baldin banaz enpresa bat abiadura oinarrituta, ba, beste sektore batzuengatik ideiak hartu ahal izango ditut. Baldin banaiz enpresa bat ezain beste esperientziarekin, ba, katalogo batean bezala, ba, holkoak eskatu ahal izango ditut, ideiak eta referenteak izango ditut. Maila pertsonalean, maila profesionalean, alor teknologikoan banago esan ahal izango dut, ara, ba, gustatuko litzaidak enpresa mota hauetan lan egitea, isa gauzak egiten dituztelako. Oso garrantzitsua iruditu zait Pedro Miguelen irekiera, berak esan duelako, zientziaren munduan egiten duguna saldu behar duelako, dugulako. Eta parte interesgarri bat dago. Ez dugu bakarrik azaldu behar zientzia zer den, baizik eta zientzia aplikatua zer den. Hau da, zer egiten duen gure industriak, zer egiten duen gure sektoreak eta zer egiten duten gure enpresek. Talentua sortzen ari gara eta talentu horrek lan egitea nahi dugu, gurekin lan egitea nahi dugu. Batzuetan ez dugu behar bezala ekimen edo gaio horren balioa guregana hurbiltzen. Hori funtsezkoa da. Eta ikusi ditugun adibide horiek, ba, zuen arloetara eraman behar dituzue, formakuntzaren arlora, eta hori oso interesgarria da. Ez soilik teknologiari buruz eta hitz egitea, baizik eta horren aplikazioaz ere. Adibide errealak egon daitezke, ba, begira, ba, enpresa bat dago, sektore honetan, zer egin du, inteligentzia artifiziala aplikatu du, eta ba, horrela, ba, adibideak, ba, argiago ikusten dira, ezta? Eta hori saietzen gara gu ere egiten, ba, nebulosa hori, ba, noski, ba, etorkizuna hor dago, zirraragarria da, denon artean eriki behar dugu, baina ba, teknologiaren parte asko hau hementxe dago eta gaur egun bizitzen ari gara orainean. Beraz, ba, besteen adibideak ikusi behar ditugu eta aplikatu behar ditugu gure arloetan. Ildo honetatik abiatuta, zertarako erabilia izango dugu? Ba, guk baditugu kasuak pilatuta, adibidez, iragarpenaren datu arloan. Ba, ekintzak aurretik ikusteko. Ez dago sektorekin mapeatuta. Zergatik, ba, algoritmo bat, ba, osasunaren arloan balio bazait, teknologia berdin horrekin beste sektore batean aplikatu dezakit, zeharkakoa delako. Gu agian, ba, orientatuta gaude, ba, fabrikazioa aurreratuan, energian, osasunaren arloan, biozientzian baita ere, baina egia da, ba, lehen irten dela, baita, lehen aipatu dugu, ba, elikagaien sektorean baita hor adimen artifizialak paper garrantzitsua duela baita. Bankuen arloan ere, ba, algoritmo oso aurreratuak dituztela askoz aurretik. Hemen hausnarketa bat egin behar dugu. Sektore bakoitzean, aplikatzen dugun sektore bakoitzean zein da gure abia puntua. Eta beste gai batekin lotuko dut, lehen aipatu dugu, digitalizazioa hain zuzen ere. Posizionatuta gaude Euskadi mailan, abia puntu oso interesgarri batean. Izan ere, digitalizazio prozesu oso potente bat daukagu jada eginda, eta gure enpresek gero eta datu gehiago dituzte eskuragarri. Baina, hori da, baina hori azpimarratu behar da, adimen artifizialean motore bat, edo zuziri bat, dago eta erregai bat behar da esan bezala. Eta ikusiko duguna da, ez digula edo zein datuk balio. Ikusiko dugu digitalizazio hori, garatzen ari garen digitalizazio hori abia puntu ezinbestekoa dela, baina ez dela nahikoa. Eta gai hau da, ba, pizka bat itxaropenak kudeatzea enpresei dagokienez. Nik beste adibide batzuk geratzen ditut, hasi nahi dut, eta gero ikusiko dugu, ba, nik eman nahi diodan proiektzio mailaren arabera, ba, beti bezala, beti gomendatzen dugu ba, zerbait txikitik astea, gero handiagoa izateko eta eraldatzeko. Ba, nik hasieratik zer egingo dut.
esango dut, datuak ditut jada, zergatik ezin dut aplikatu jada. Bagian, orain dituzulako, dituzun datuak ez daudelako zure beharretara orientatuta. Beraz, iniziatiba hauek ikusiko ditugu, beharretik sortzen dira, eta gero, datuen behar hori sortzen da, eta hortik aurrera bide osoa ibiltzen dut. Adibide sorta bat jarriko dizkizuet. Denok, hemen, erabili dituzue adimen artifizialak. Batzuk, jakin gabe, adibide guzti hauetan. Datu pertsonalak eman dituzue, guztiok eman ditugu, bestela, ba, gaiu konkretu batzuk ezin ditugulako erabili. Baina industriaren arloan, adibidez, ba, iragarpena. Zein izango den urrengo hilabeteko salmenta iragarpena. Eta gero, hortik aurrera, ba, asistentziaren arlotik, ba, zein material erabiliko ditudan, eta nola. Kalitatearen arlotik baita, ba, piezen ikerketaren arloan, optimizazioan, ba, nola konfiguratuko dudan produkzio planta bat, ba, eraginkorragoa izateko. Baita ospitaletan ere, ba, nola antolatuko ditut larrialdi zerbitzuak, gero eta atentzio horiko berena, onena emateko. Nire lantaldean nola antolatuko dut, ba, motivazio maila, ezagutza maila eta okupazio maila espero dena izateko. Horrez gain oso garrantzitsua eta lehen esan dugun zerbaitekin lotu nahi dut hau, kreatibitatearen margena. Erramenta hauek oso efizienteak izateko eta mugara iristeko erabilditzaket, gure denbora antolatzeko alik eta oberen. Erraminta sorta bat da, baina hori nahi dut, agian ez. Agian badago arloren batean, ala izan behar duela, ba, piezen kudeaketan, ba, nahi dut okupazio maila aliketan diena izatea, baina imaz igeide eta kreatibitate arloak sortzen jarraitu behar dut, eta hor optimizazioa beste neurri puntu batetik etor daiteke. Eta neurri puntu hori ez da denbora edo pertsonen okupazioa izan behar, beraz, hemen, ba, gizadiaren parte horretara itzultzen gara. Argi izan behar dugu, ba, ze gizarte mota garen, ze ekosistema daukagun, eta ze enpresa mota daukagun, ze enpresa mota eraiki nahi ditugun. Gero hortik abietuta erabiliko ditugu teknologiak. Azken finean teknologiak oinarri edo behar horretatik datoz. Beraz, puntu honetan oso garrantzitsuen da ikuspegiaren puntu hori. Guk nolabait lantzen duguna, ba, enpresaren arlo honetan esaten du dizuedan bezala, baina argi gera dadila, ba, profesionalekin, etorkizuneko profesionalekin lan egiten dugula, etorkizuna guztion artean eraiki nahi dugula, eta horrezan nahi dugu, ba, erramenta hauetan, ba, maila eta aplikatzeko forma ezberdinak daudela. Gaur egun efizientziari buruz asko entzuten da. Lehen egiten nuena, egitea, baina eraginkor batean. Ba, optimizatzea nire denbora, nire kalitatea. Optimiza dezaket baita nola nire irakasteko edo klaseak emateko modua. Eta zintxoak bagara, ba, gure lehenengo pilotuak hortik hasiko dira. Eta hori ondo dago, horrek ez du esan nahi ambiziorik ez dudanik, baizik eta esan nahi duena da, teknologia hauek nola erabiltzen diren ikasi nahi dudala. Baina bigarren deribatu bat izan behar dugu buruan, transformazioaren edo eraldaketaren kontua. Eta hori hasierako parte batekin datuaren eta datuen ekonomiaren partearekin lotu nahi dut. Lan egiteko modu berriak sortu alditut teknologia hauetan oinarrituta. Zer esan nahi du honek? Ba, nire ikasleak hobeto ezagutuko ditugula, nire bezeroak hobeto ezagutuko ditugula, nire lantaldea hobeto ezagutuko dudala, eta horrela, ba, erabiltzailearen esperientzia pertsonalizatu izango dut askoz gehiago. Pertsona bati edo ikasle talde bati ematen diodan formakuntza askoz pertsonalizatuagoa izango da, edo ekosistema isa bati saltzen diodan produktua pertsonalizatuagoa izango da. Eredu berria aipatu behar dugu, ezta? Ze gauza eskain ditzaket. Badago eskain dezakedan beste gauza bat, eta berriro aipatzen dizuet zertarako erabiltzen dut. Ba, lan giro atseginago bat izateko. Lan giro seguruagoa, eta hor, ba, lan egiteko dinamikak inmertsiboak izan daitezke, honi esker.
birziklapen giroa izan dezaket, eta horrela inbertsioa gero eta txikiagoa izatea, eta derivatu handiago bat dago, eta hori da parterik disruptiboena. Horre esango nizueke, denok irekiak egon behar garela honen aurrean, baina aipatu behar dizuet berriro, bagian ez dudala hain handi pentsatu behar. Irekia egon behar naiz, baina ez dut pentsatu behar nigandik urrun dagoenik. Izan ere, batxutan gertatu zaiguna da, batek ideia oso handi bat izan duela, eta ohituta gaude, batxuetan edabideetan, norbaitek ideia oso handi eta oso berritzailea egin duela, eta horrek urruntzen gaitu. Eta esaten diogu gure buruari, nik ez dut inoiz izango honek izan duen ideia ona. Ez diogu gure buruari oztopo hori jarri behar. Gutariko bakoitzak aurrera pausuak eman behar ditu, ikasi behar dugu, eta berritzaileak ikasi izateko, ikasi behar dugu. Lehenik eta behin, geure buruan sinetsi behar dugu, eta egin dezakegula sinetsi behar dugu. Pizkanaka hasi eta pauso txikietin, ez dugu utxerako salto hori parasutik gabe. Puntu honetan, garrantzitsuena da, burua irekitzea, pauso txikiak ematea, eman ditzakegun pausoak ematea, eta noski formakuntza. Eta zuek ardatz nagusia zarete, zentzu honetan, eraldaketa hau bermatzeko gure gizartean. Eta hori posible izateko. Hortaz, ikuspegi puntu hori oso garrantzitsua da. Hurbildu behar dugu eta ikusi behar dugu zer pauso eman alditudan pertsona gisa eta baita gure kasuan industria gisa. Lan egin dugu ildo honetatik eta interesgarria izan daiteke formakuntzaren arloa, baita pertsona bakoitzaren ikuspuntutik, dokumentu hauek daude pentsatuta, denok libreak izateko eta denok ulertzeko. Horrela, denok kontzientzia hartuko dugu honen aldaketaren aktoreak izan gaitezkela. Nola egin dezakegun aurrera honekin, eta bigarren derivatu garrantzitsua da jakitean nor garen. Esan bezala, urte asko daramatzagu adimen artifizialarekin lan egiten ekosistema mailan, jende oso potentea daukagu, zentro teknologikoetan, oso ondo prestatua, unibertsitateetan, lanbide heziketan, enpresetan, baina, lanpetuago egon gara egiten kontatzen baino, askotan. Beraz, puntu honetan espazio txiki bat hartu behar dugu, jakiteko zer egin, nork egin duen zer, ze agente dauden kontatzeko eta kontaktatzeko. Baitu, nik proiektu egin nahi dut eta ez dakit nork egin du, horiekin kontaktatu eta ea horrek pautak eman aldizkidan eta egia kontatu alba digun. Ze gauzak ez dira lehenengoan ateratzen eta hori bada beste gauza garrantzitsu bat. Irekiak izan behar dugu eta gauza kondo irteteko, gauzak irten behar dira, ez espero bezala, ez dut esango gaizki, baina bueno, ez berdin, eta hor da ikasten dugula. Eta guk ohitura bat dugu, normalean gauza onak edo ongi ateratakoa bakarrik kontatzen dugu, baina horrek eragiten duena da besteak aldentzea, enpresa handi honek egin du, edo zentro handi honek egin du, nien aiz gai izango, ez hori ez da horrela. Enpresa horiek hasi zirenean, gauza batzuk ez zitzaizkien ondo atera, gauza batzuk espero bezala atera zitzaizkien, beste batzuk aldatu egin ziren, beraz, hobekuntza etengabea. Garrantzitsua da, beldur hori galtzea, eta hasieran bezala, ulertzea, jakitea nor garen, eta adierazle horiek ezartzea, gero jakiteko, nolagoa zen, ea esperotakoa den edo ez. Eta horrela, pixkanaka, konplexutasun maila areagotzen joango gara. Eta lehen zati hori, ikuspegiaren zati horrek adierazten du nora jo nahi dudan, ez dut aipatu hasiera horretan ikus daitekela besteek edo nire merkatuak zer egin duen, nire lehiatzaileek zer egin duten, kontua ez da nire burua bakarrik begiratzea, baizik eta jakitea non kokatu nahi dudan nire burua, eta gero etengabe errebisatzen joatea. Izan ere ez dugu beldurrik izan behar, pentsatzeko gezi egin dugula, hemendik bi urtetara agian nik hautatutakoa ez delako aplikatu. Izan ere gauzak izugarriari dira aldatzen eta hori normala da. Zuk hartutako erabaki horrek kokapen hobean izango zaitu datorren bi urtetara begira. Baina garrantzitsua da bizkortasun hori kontuan izatea.
beti ere malgua izatea aldaketari begira. Beraz, inspirazioaren arlo honetan, adimen artifizialaren erabilera kasuen katalogo bat dugu, uste dut zuen arloan interesgarria izan daitekela ikusteko non erabili dezakezuen, ikasgai bat edo bestea ematerakoan, jakin zerari den arlo horretan garatzen, eta zuen kasuan lanbide hezkuntzara aplikatzeko. Izan ere, balio funtsezko hori zera da, erabilera. Ez hartzen edo ematen ari den guztiaren erabilera hori. Hainbat dinamika egiten ditugu, uste dut bakar batzuk ere ikusitzak egula, beste eragile batzuekin egin daitezke, adibidez, azelerazio piramikak dira. Esan bezala, eragile batzuk askoz aurreratuago egon daitezke, eta beraiek behar dutena zera da, informazio edo teknologia berri horiek erabiltzeko guneak. Baina gutako gehienok ez gaude kokapen horretan. Beraz, ingurune horiek behar ditugu, beldur hori galtzeko, teknologiekin hasi ahal izateko. Ñaurdura txiki bat egin nahi nuke, jakin gabe erabiltzen ditugu. Beraz, orain, jakinda erabili nahi baditut, pentsatu beharra dut, nola egiten den hori. Beraz, dinamika hauetan interesgarriena zera da. Kontaktuan jartzen ditugu ezagutza teknologikoa eta negozio ezagutza, eta hiru egunetan zehar elkar ulertu behar dute. Eta beste motatako saioak ere egiten ditugu, enpresei urrats horiek ematen laguntzen diegu. Azken zatian sartuko naiz, zer erraztaile, zer puntuk errazten dute hau posible izatea. Asko aipatu dugu lantaldearen edo lankidetzaren zatia. Lankidetza hori funtsezkoa da inoiz baino gehiago. Zer beharko dugu arlo eta proiektu honetan aurrera egiteko? Antolakuntza deitu diot, baina baliteke kultura aldaketa ere deitu ahal izatea, hau da, aldaketari irekita egotea. Nik beti egin dut ideia hori bazter batean uztea. Ai bai, nik ikasi nuen, baina baliteke berriro gauzak ikasi behar izatea, hori beti gertatzen da. Eta baliteke dagoeneko dakigun edo dugun ezagutza hori izoztuta geratzea. Bai, oinarrizko zutabe batzuk eta lan modu batzuk mantenduko ditugu, baina garrantzitsua da pertsonok irekita egotea, ikasten jarraitzea, tresna hauek erabiltzen jarraitzea, jakitea nik ikasitako tresna bat, prestakuntza maila nahi bidez aurten ikastea eta datorren urtean beste tresna bat sortzea. Beraz, bi ikuspuntutatik ikus dezaket. Hau banekien eta badirudi ez duela balio dagoeneko. Edo beste ikuspuntu batetik esatea, aizu zer interesgarria, erronka berria izan daiteken niretzat, komenigarria da, edo interesgarria da beste arlo bat lantzea, ez hasieratik, baino berriro. Noski horretarako prestakuntza asko behar da, baita taldearen motivazio ere. Izan ere, batzuetan tresna berri bat aterako da, eta nik beste tresna batekin garatu bat nire proiektua, ba eskubidea izango dut, aste horretan zehar, pentsatzea zorte txarrekoa izan naizela. Baina hori ulertutakoan, ulertu beharko dugu ekosistemak aurrera egin behar duela. Talentua noski funtsezkoa da. Aipatu dugu, eta hain zuzen kongresu edo foro honetan ari gara talentu horri buruz hitz egiten, gu gala talentu hori. Eta gure ondoren etorriko direnak ere badira, dagoeneko daudenak ere bai. Eta tresna hauen erabilera ikasi beharko dute. Beraz, ñardurari garrantzitsua da. Ez da beharrezkoa guztiok denari buruz jakitea. Eta beraz, ez da beharrezkoa pentsatzea teknikoki oso zaila izango denik. Nik badakit gidatzen nire autoa, baina autoa apurtzen bada tailerrera joan behar dut. Eta ez dut horregatik sentituko gaizki gidatzen dudanik. Autoarekin dudan harremana ez delako autoa konpontzea piloto bat pizten denean. Autoarekin dudan elkar hartze hori eta adimen artifizialarekin izango duena berdina da. Adibidez, bilera batera konektatu nahi dut online, blokeatu egingo da, eta segin ez pentsatzen zer gertatu da, zer egin dut gaizki, horrelako uneak izango ditugu noski. Baina, sinestu behar dugu, egin dezakegula, izan ere, tresna guen zati bat egokitzen zaigu ezagutzea. Hori da gure erronka.
Aipatu duan bezala hasieran, berriro itzuliko naiz gerora, ez da, behin aukeratuta zer egin nahi dudan, behin jakinda zer evoluzio, zer bilakara izango duen nire antolakuntzak, zer maila izango duen nire lantaldeak, beste kasu batzuen handik inspirazioa lortu dut, edez Euskadi mailan edo Europa mailan, mundu mailan, zerbait antzeko egin badute. Ez dagoelako denborarik gorpila berriro asmatzeko, norbaitek aurrera pauso handia emadu, egokien alitzateke aurrera pauso horretatik aurrera jarraitzea. Behin urrats horiek emanda, eta nire taldean elkarna sustatuta, nire taldean implikatuta, esan dudan bezala, lankidetza garrantzitsua delako hasieratik. Nire lantaldeak gai edo proiektu hauek lan ditzake. Taldearen zati bat nire erakundean izan beharko dut, eta baliteke beste talde zati bat subkontratatuta izatea. Ez da beharrezkoa, adimen artifizialaren ezagutza enpresan izatea erabat. Beraz, behin jakinda nola landuko dudan, orduan sartuko gara teknologien arloan. Ez naiz hasi, ai, has gaitezen adimen artifiziala txertatzen gure bizitzan, hori ez da kontua. Hor sortzen da barrera hori, ai, nik ezakit ez dut ezagutzen. Hasiera puntua izan behar da bakoitza dugun ezagutza, eta behin jakinda zer egin nahi duan, hau noski zaila da, ez dizut esango erraza denik. Baina guztiok pentsa dezakegu hori, guztiok dakigulako gure taldeak zer eman, zein den gure taldearen onena. Orduan hasiko gara teknologiak erabakitzen. Eta atal hori izango da azkarrago eraldatuko dena, baina gizakiaren atal hori hor sartzen dira balioak eta zutabeak, eta ez dira hain azkar aldatuko, horiek direlako gauden tokian mantentzen gaituenak. Eta ekosisteman, aurreratu duan bezala, ezin dugu bakarrik lan egin. Ekosistema hori lantzen dugu baik zentrotik. Gure erakundearen helburua zera da. Puzlaren piezea guztiak kokatzea Euskadi mailan, bakoitzak bere arloan lan egiten du, eta horrela sinergiak sortzen ditugu. Ez prestakuntza arloa dugu, zuek parte hartzen duzuen zate hori, zientifiko-teknologikoa ere badugu, arlo zientifiko-teknologikoa, enpresak sartuko lirateke hemen, eta enpresaren baitan bi bereiztu ditugu. Adimen artifizialaren probedoreak eta enpresa erabiltzaileak. Gure kasuan apur bat desberdina da. Kontua, ez da agian enpresa batek zerbait fabrikatzea edo ez. Orain arte, enpresak klasterraren adibide, klasterraren arabera sailkatzen ziren. Oraingo helburua zera da, hori simplifikatzea, beharraren arabera edo erronkaren arabera sailkatzea, eta horrela ikustea zein izan daitezkeen partner edo lankide posibleak, zeinek lagunduko didaten, zeinek erabiliko duten adimen artifiziala produktuak, zerbitzuak, dinamikako betzeko. Horiek dira enpresa erabiltzaileak. Urte batzuetara guztiok izango gara erabiltzaile. Eta noski erakunde publikoen babesa behar dugu horretarako. Izan ere eragile aktiboak direlako, ikusgarritasuna ematen dietelako arlo hauei, baina eskari ere sortzen dute. Kasu honetan, nahasketa honek, eragileen nahasketa honek bere lekua du gure ekosisteman. Isten joango naiz, eta horretarako bi gogoeta, bi azken gogoeta egingo ditut. Alde batetik, enaiz gehiegi sakontzen hasiko, baina kokatu nahi nuke zeintzuk diren adimen artifizialari buruz dakien jendea. Jende hori behar dugu, zer esan nahi du horrek. Zergatik da garrantzitsua hori jakitea? Prestakuntzaren alderdia noski oso garrantzitsua da, baina espektatiben kudeaketaren alderdia ere oso garrantzitsua da. Eta ondoren bilatu behar dut premia hori asetuko diran pertsona. Hau da, ezagutza jakin mota baten eskaera egitea, batzuetan ez dugu ikuspegiei egokitik egiten, nire burua azalduko dut. Adimen artifizialeko proiektu baten bizi prozesuan, ezkerrean ideazioa ikus dezakezue. Guk deitzen diogu, business case-etik, hau da, negozioaren premietatik,
adimen artifizialarekin exekutatu daitekeen zerbaitera. Lehen zati hori pertsonek egiten dute, eta pertsona horiek oso ondo landu dute negozioaren eta teknologiaren arteko hurbilketa hori. Pertsona horiek beharrezkoak izango dira, gure ekosistemetan eta gure erakundeetan. Zergatik, pertsona horiek ahalbidetzen dutelako bi lantalde horien arteko ulermena. Urdinarrian ikus ditzakezue data hitzez hasten diren profil horiek, adibidez, gaia ondo digitalizatuta dagoen dataturen bat falta den. Pertsona edo profil horiek funtsezkoak dira proiektuak ondo joateko, eta hori ez da adimen artifiziala, horren aurretiko lan da. Batzuetan, adimen artifizialari buruzko jendea askatzen dugu, baina hori urrengo ataldean dator. Lehendabizi, eredu aukeratu behar da, ondoren ekoizpenera jotzen da, eta orduan moldatzen dira sistemak. Eta azken atalean, etengabeko hobekuntza prozesu batean geratzen da proiektua. Hor aukera asko daude, lanbide heziketako profilentzat. Izan ere, pertsona batzuk datuak eskuratzeko arlo horretan egongo dira lanean, eta beste batzuek sistemen mantentze horretan egingo dutela. Beraz, hemen gogoeta garrantzitsuena da, ez dela beharrezkoa guztiari buruz jakitea. Jakin beharko dugu benetan jakiten zer egin beharko dugun prozesu horietan, izan ere, erdialdeko urdin horretan, proiektuetan, ikusten ari garena da, lehen datu bilketa horretan jarri behar dela arreta. Eta amaitzeko, roadmap edo lanildo jakima jarritu beharko genuke, eta horrek adiraziko digu zein den lehen premia hori eta nola aplikatu dezakegun adimen artifiziala. Teknologiaren atala azken zatian sartuko genuke. Eta funtsezkoa da esatea gogoeta hori kontuan izan behar dugula. Etorkizuna hemen dugu, ate joka dugu, guk egiten dugu, pertsonok egiten dugu. Eta hain zuzen, oinarri hartzen dugu etika humanismoa, guk eman diezaiokegun humanismo hori. Beraz, jada erronka ez da teknologikoa, teknologia beste erramenta delako, beste tresna bat, erabiltzen ikasi beharko dugu noski, baina benetako erronka zera da, nola uler dezakegun elkar, eta nola erabili teknologia hauek. Eskerrik asko.